Bueno, egunon, eta gaur erakutsiko dizuet, seigarren modulua betetzeko sortu beharreko ikusentzunezko baliabidea egingo dut. Eta grabatzeko alde batetik Record It, horrelako sinbola daukan Record It aplikazioa erabili dut, hauze dela. Eta moduluak sartzeko plataforma Genialiren bidez egin dut. Orduan, lehenengo moduluan Selfie for Teacher egin genuen, autobalaketa bat egiteko, eta hor ikusi nituen nire indarguneak eta ahulesiak. Orduan, honekin nahiko ondo torri zitzaidan. Gero, bigarren moduluan, klasean erabili izan dudan idu bat sortu nuen, bideo bat, eta YouTubeen eskegi nuen, eta hemen ikusgai egongo zen. Egunon, ikasle maiteak. Gaur geosfera zer den azaltzera goaz. Nahi izan ez gero, ikus dezakezue hortxe. Gero, hirugarren moduluan netiketak lantzeko PowerPoint bat prestatu nuen, eta gero klasean eraman genuen, dakigunez, hor begian klikatzena agertzen da. Eta, hori Googleeko aurkezpenak, PowerPointa bezala dena erabili nuen, eta hortxe ikasleekin klasean lantzeko. Alde batetik zer den etiketa, dela hori interneten eta posta elektronikoekin egon aldiren arazoak edo. Eta orduan, 5 puntu landu genituen, alde batetik posta elektroniko bat sortu horretik baimen askatu behar dutela heldu bati. Heldu bat hori kontu horren korrontean egon behar direla. Gero, sare sozial bat edukiz gero ere gurasoen menpe egon behar dela. Egin barreko egin eta gero Gmail kontua, edo Gmail ez, email kontua itxi behar dutela. Gero, ziberbullyinga legalki penatuta dagoela eta kontu zibile behar dutela horrekin. Eta azkenik kontu zibile behar dutela pasatzen duten artxibo eta argazkintze edo nork ikusi alditu edo pasatu. Jarraituz, laugarren moduluan ikasleek ebaluatzeko tresna bat sortu nuen. Zerekin Google Forms bidez. Hemen ikusi aldezakegu. Historiako aro garaikidea tokatzen zitzaigun, eta horrelako formulario bat sortu nuen. Entzun behar izan zuten bideo bat, eta horrekin erantzunak emon. Eta gero emaitzak, formularioaren emaitzak Excel batean gelditzen dira, puntuazioa, hori erantzun bakoitzan zer erantzun duten, eta ebaluatzeko tresna oso egokia ikusi nuen. Bosgarren moduluan ikasegoera bat aztertu eta hausnartu egin behar izan nuen. Orduan, alde batetik robotikari buruzko McQueen robotarekin egin behar zituzten hainbat erronka. Hori izan zen ikasketa egoera. Eta, bideo hauek jarraitu behar izan zuten, ni YouTubeen, nire kanalean egondako bideo batzuk. Ikus alditzak egun orain. Bideoak klikatzen, eta hemen ikusten baduzue, hortxe zituzten 6 erronkak, eta horiek bete behar izan zuten. Eta hau egin eta gero, hemen proposatutako txantiloiaren bidez, errubrikaren bidez, titulan ematen baldin badiogu, ebaluazio rubrika, arkatu momentu bat.
Bueno, ebaluazio rubrika honetan, sakatzen baldin badugu botoia, hemen ikus dezakegu sortutako rubrika, eta Eta, bideo hauek baloratzeko, titula sakatzen badugu, hor ikusten dugu, zuek prestatutako errubrika, eta gutxi gora bera, zen izan den betekizun maila. Eta hori baloratzeko eta hobekuntza proposamenak, podcast bat egin nuen, programaderarekin, eta hor duzue entzungai. Eta azkenik, 6. modulu hau, non eskegiko dudan oraintxe bertan bideoa, YouTubeen, eta YouTuberen bidez eta hemen eskegiko dut. Eta, amaierako hausnarketari buruz, ikastar honekin ikasi dudana izan da beste plataforma batzuk erabiltzera, adibidez Geniali erabiltzera, hobeto. Martxan jarri dut ikasleekin, hemen landutako hainbat gauza, saiatu naiz ere bideo berriak egiten eta aurkezpenak egiten, adibidez etiketarena, eta baliabide horiek prestatu egin ditut. Eta martxan jarriko dut horrelako Genialiak aurkezpenak egiteko klasean ere. Eta ahuleziei dagokionez, agian hainbat plataforma oraindik ere ez dakidala asko erabiltzen. Baina indargunei dagokionez, bideoak edo ikasleekin aurrera eramateko IKTak erabiltzeko oinarriak badakizkidala. Eta hau izan da guztia.